Kaixo, Eider naiz, hitzako irakaslea hemen Errenteriako Herri Arte Eskolan, eta hau da gure hitzako klasea, ikusten duzuen bezala irudiz eta hitzez beteta daukaguna, eta liburuz ere bai. Eta funtsean hemen egiten duguna hori da. Hitza bere eremu zabalenean hartu, hitzarekin jolastu, hitza landu, sortu batez ere hitzarekin. Eta gaiek dauzkagu adinka banatuta, txiki-txikienekin hitza jolas daukagun, hor saiatzen garena da literatura eta hizkuntza bera txikienentzat gustagarri egitea. Gero gaztetxoentzako badago leundu hitza eta hitza digitalizatu, eta horietan egiten duguna da, adibidez, kantentzako letrak sortu, edo rapa, bertsoa, poesia, behaien arteko desberdintasunei buruz hitz egin eta haiek sortzen saiatu. Gero digitalizatu hitzan, gauzak digitalera eramaten, adibidez podcasten bitartez, dokumentalen bitartez, audiograbazioen bitartez. Eta gero, helduenentzako 18 urtetik aurrera, badaukagu idazketa tailer bat, eta horre egiten dugu, literaturako afizioa konpartitu eta sortu ere batez ere, eta literaturako beste artista batzuk eta lan batzuk ezagutu. Orduan, hitza gustatzen bazaizu eta landu nahi baduzu, ongi etorriak zarete gure gela honetara.